Nafarroko torturen biktimek 312 salaketa aurkeztu nahi dituzte batzordean. Iruñako etxe bizitza eskuragarriko udal planak halako 1.200 eta 1.600 etxe bizitza artean sustatzea aurreikusten du datozen 8 urteetan. Otsailaren 8an hasi eta martxoaren 1ean amaituko da bersoaroaren 33. edizioa. Nafarroko auzitegiak epaitegia berriro ere arrazoiak kendu dio Upeneri eta Labaren terraza babestu du. Datorren astelenetik maskara ez da derrigorrezko izanen Nafarroko osasun zentroetan. San Nikolas plazan izango da larunbat honetan San Blas eguneko azoka txikia goxoki postuekin. Larunbatean otsailak 3 bortzetatik 9 gazten etxean estilo ezberdinetako hiriko dantzen masterclass eskainiko da profesionalen eskutik. Nafarroko gobernua 107 hektarean landatzen ari da igantzi eratzun etxalarrezaka Bidasoa Berroaran, Kokoriko, Junta eta Goizuetako herri lurretan, 680.000 euroko aurrekontuarekin. Palestinaren aldeko hainbat ekitaldi antolatu dira otsailean baztanen gaur, otsailak 2 arizkunenean arratsaldeko 7 erresistentziaren ardatza hitzaldia eskainiko da. Nafarroko persona torturatuen sareak eta Egiari Zor fundazioak dei egin diete biktima guztiei beren salaketak aurkez ditzaten Nafarroko gobernuaren aitortza batzordean. Batzorde hori 51 espedientetan ari da lanean, atzo Ana Ollo, Memoria Kontseilariak eta Martin Zabaltza arloko zuzendari nagusiak jakinarazi zuten bezala. Aitziber Berrueta eta Jorge Txokarro bozeramailek agerraldia egin zuten, 2 plataformen egoitza berrian. 51 espedientetatik 13 torturak jasan dituzten personei dagozkiela baieztatzeko. Talde horrek gora egingo du, torturatuen sareak kalkulatzen baitu 312 tratu txar kasu izan daitezkela. Gogoratu behar da Kriminologiaren Euskal Institutuaren txostenen arabera, Nafarroan azken 6 hamarkadetan 1000 tortura kasu baino gehiago izan zirela. Berruetak eta Txokarrok urraz garrantzitsutzat jo dute foru erkidegoan indarkeria guztiak aitortzeko eta erreparatzeko bidean, zehazki, estatuak eta eskuin muturreko taldek azken 60 urteetan egindakoa. Berruetak eta Txokarrok gaztelaniaz eta euskaraz urrenez-urren oso garrantzitsutzat jo dute estatuak egindako edo babestutako indarkeriaren biktima guztiek Nafarroko gobernuari eskaerak aurkeztea, jasaten den giza eskubideen urraketa aitortua izan dadin. Atzo, aurkeztu zen Nafarroko Parlamentuan eskuin muturreko taldek edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko ekintzen biktimen errekonozimenduari eta erreparazioari buruzko 16/2019 foru legearen lehen jarduera memoria. Urratz garrantzitsua dela deritzogu. Gure herrialdeko indarkeria guztiak aitortu eta erreparatzeko bidean. Baina uste dugu oraindik asko dagoela egiteko arlo honetan. Izan ere, gurekiko isiltasuna, gutxiespena eta negazionismoa luzaroan mantendu izan den jarrera dira eta denbora tarte horretan asko da sufritutakoa. Uste dugu, halaber, beharrezkoa dela bizikidetzaren eraikuntzan aurrera egitea. Justiziaren baloreetan oinarriturik eta mendeku goserik gabe, baina hori bai, biktima guztiak aitortuak sentituko garen tokian. Denak kontuan hartzen ez diren bitartean, memoria kolektibo osatu gabe bati buruz hitz egiten jarraituko baitugu. Iruñak 1.200 eta 1.600 etxe bizitza babestu artean sortu nahi ditu datozen 8 urteetan, kopurua 4.000 helduko da hurrengo urteetan. Donapeako garapen berriari esker, bertan eraikitzea aurreikusten diren 5.000 etxe bizitzetatik erdia etxe bizitza babestuak izan emaitira. Hurrengo 8 urteetarako aurreikusten diren etxe bizitza eskuragarrien zati handi bat alokairu sozialekoak izanen dira. Gainera, gazteen emantzipaziorako etxeak sortuko dira eta etxe bizitza kooperatibak eta adinekoendako lankidetza proiektuak garatuko dira. Hala adierazita dago Joseba Siron alkateak prentsaurrekoan aurkeztu duen etxe bizitza eskuragarriko udal planean.
Plana gobernu taldeak EH Bildu gero Abaieta Kontigo zurekin eta Iruñeko udaleko sozialistak taldeak adostutako agiria da, eta Nafarroko gobernuarekiko lankidetzan oinarritzen da. Agiriak osagarriak diren hainbat bidetatik erantzune eman nahi dio etxebizitza eskuragarriaren, duinaren eta egokiaren premia gero eta handiagoari, gizarte koheksiorako tresna gisa. Ildo horretan Iruñan bildutako azken datuen arabera, familiek beren errentaren 45% bideratzen dute etxebizitza gastuak ordaintzera, eta emantzipatzeko adina 29,7 urtera igo da. Egoera horren aurrean Iruñeko udalak 4 bloke zehatzetan egituratzen den plana eratu du. Hasteko udal lurzoruaren kudeaketa sozial eta jasangarria jorratzen du. Zuzkidura lurzoruak erabiltzeaz gain planak udalaren lurzoru ondarea ere etxebizitza babestuak egitera bideratzea aurre ikusten du bai alokairurako, bai erosteko aukerarekin alokatzeko edo salerosteko. Nola nahi ere etxebizitza babestuak izaera hori izango dute beti, mugagabea eta aldaezina. Agiri berriak etxebizitza berriak kooperatiben bidez ere garatzea aurre ikusten du hiriko hainbat puntutan, hala nola kale nagusian, Sandu Handia kalean, Sandu Zelain eta Buztintxurin. Utziazue ematen plan honen inguruko lerroburu nagusia. Datozen urteetan babestutako 4.000 etxebizitza inguru sustatuko ditugu. Otsailaren 8an hasi eta martxoren batean bukatuko da Bersoaroaren 33. edizioa, unean uneko bersolariekin 7 emanaldi izanen dira guztira. Nafarroko bersozale elkarteak eta Iruñeko udalak elkarlanean antolatu dute. Programazioaren baitan 4 berso saio izango dira, 5 euroko sarrera izango dutenak, 14 urtera arte debaldeko sarrera eta antzerki eskolan izango dira emanaldi guztiak. Otsailaren 14an Amaraun izeneko programazio berezia aurkeztuko dute aurten, amatasunaren inguruko hausnarketa bat kontatuko duen proiektu artistiko berritzailea sortu dute Oiana Iguaran, bersolariak eta Amaiur Luluaga dantzariak. Historio bat kontatuko dute eskura duten lengoia guztia baliatuz, musika, gorputza, ahotsa, hitza, espazio eta eszena. Ikuskizuna antzerki eskolan izango da arratsaldeko 7. Aurten ere berso jasa bateko jolasa tailerra antolatu dute Sandu Zelaieko Zibiboxean. Aurrak jolas eta ariketen bitartez gaiak eta egoera proposatzen joango dira eta modu horretan berso saioa osatuko dute 2 bersolari gonbidatuek. Otsailaren 23an Laban bersolari gazten saio izango da. Bersolaritzaren orain eta etorkizuna diren hoiei, gaztei, plazan trebatzen eta kantatzen segitzeko aukera emango zaie saio honetan aitortu dute antolatzaileek. Otsailaren 28an beste saio berezi bat antolatu dute 10 autorek idatzitako eta konsonik argitaratutako zirriborroak eta gero ipuin bilduma oinarri hartuta. Berso saioa espekulatiboa futurista diseinatu dute. Maite Berriozabalek jarriko du gaiak eta Miren Amuriza, Sustraikolin eta Unai Iturriagak izango dira kantuan. Saioa antzerki eskolan izango da 7an. Berso afaria itxiera egunean izango da martxoaren 1ean, geltokiren webgunean erosi beharko dira sarrerak aldez aurretik 28 eurotan. Administrazioarekiko auzietako lehen zenbakiko epaileak ez ditu aintzat hartu Iruñeko udalaren arrazoiak. Garai hartan UPNek zuzentzen zuen herritarren segurtasuneko arloa eta Nafarroko administrazio auzitegiak bere garaian egin zuen bezala, zuzenbidearekin bat dator Laba Elkarte Euskaldunak 2022ko urtarrilan Gazteluko plazako 2. zenbakian lokal bat ireki zuenak terraza bat izatea, kafe dastaketa badelako eta aukera hori hoiek arautzen dituen udal ordenantzan jasotzen delako. Epaileak ezetsi egin du, udalak auzitegiaren ebazpenaren aurka jarritako errekursoa eta kostuak ordaintzera kondenatzen du. Nafarroko administrazio auzitegiak Laba Elkarteri arrazoia eman ondoren eta hilabete askotan Nafarroko gobernuak esku hartu behar izan zuen bide bihurri baten ondoren, UPNek ez baitzuen ebazpen judiziala betearazten. 2023ko irailan orduko erregionalisten gobernu taldeak kafea dastatzeko lokalerako terraza baimendu behar izan zuen, naiz eta ja 2 urte igaro ziren ura Gazteluko plazan ireki zutenetik. Laba espediente amaitezina izan da eta badirudi UPN tematu egin dela gai honekin. Datorren astelehenetik aintzinera maskara erabiltzea ez da derrigorrezko izanen Nafarroko osasun etxetan eta ospitaletan.
Hala jakinarazi du Nafarroko Gobernuko Osasun Kontseilaria den Fernando Domínguezek. Espainiako Osasun Ministeritzak osasun etxetan maskarilla erabiltzeko agindua ezarri zuenean aukera eman zuen derrigortasun hori kentzeko, baldin eta 2 astez arnasa gaixotasunen intzidentzia metatuak behera egiten bazuen. Fernando Domínguezek, Nafarroko Osasun Kontseilariak azaldu du 2 aste horiek igaro direla eta horregatik hartu duela erabakia. Horrela, astelehenetik aintzinera ez da derrigorrezko izanen musukoa erabiltzea osasun zentroetan. Hala ere gogoratu du maskarillak gomendagarri izaten jarraituko duela gaixotasunak kutsatzea prebenitzeko neurri gisara. 21 goxoki postu bilduko dira larunbat honetan hilak 3 San Blas azoka txikian, San Nikolas plazan eta San Miguel kalean. Saltokiak goizeko 9 arratsaldeko 8:30 arte egonen dira zabalek. Azoka txikira joan nahi dutenek erroskoak, opilak, goxokiak, pastak eta erosial izango dituzte. Elikagaiak bedeikatzeko santuaren prozesioa 10:04 gutxitan hasiko da. Meza ondoren izango da 10 eta udalbaltzako kideak bertan izango dira. Joseba Siron, Iruñako alkateak, azoka txikia bisitatuko du 12. Gainera 12:30 Duguna taldeko dantzariek soka dantza dantzatuko dute Sarasate pasealekuan. Ohiko azoka txikian San Blas jaietako jaki tipikoa baino ezingo dira salgai jarri, hala nola erroskoak eta goxokiak jatorria egiaztatzen duten agiriekin. Izan ere debekatuta dago ogia eta esne gaina edo pastel krema duten produktua saltzea. Lizentziak emateaz arduratzen den herritarren segurtasun sailaren jarraibideari jarraituz, produktu guztiak jendearen irismenetik kanpo egon behar dira babestuta. Beira, arasa eta antzeko gailu baten bidez, eta hala badagokio behar bezala bilduta edo ontziratua, lehentasunezko konsumo datak errespetatuz. San Blas ospakizunarekin bat eginez, Duguna Iruñeko dantzariak udal dantza taldeak soka dantza dantzatuko dute Sarasate pasealekuan erran bezala 12:30, dantzariek kate dantzekin, branlekin eta farandolekin lotura duten koreografia tradizionala hau egingo dute. Gutxienez erdi aroaren amaieratik Europa hego-ekialdean dantzatzen zirenak. Soka dantza 16. mendetik dantzatu izan da Nafarroan. Larunbatean otsailaren 3 arratsaldeko 8:00 9:00 Gazteen etxeak aisialdirako arratsaldea eskainiko du hiriko dantzako profesionalen eskutik estilo ezberdinetako 9 masterclassekin. Hiriko dantzaren oinarrizko nozioak ikasteko une egokia izango da. Debaldezko jarduera horietara joan alizateko beharrezkoa da Gazteen etxean edo 9 408 233 512 telefono zenbakian izen eman. Proposamena 14 eta 30 urte bitarteko gaztei bideratuta dago. Saio magistralak ordun multzotan taldekatuta daude, multzo bakoitzen 3 estilo irakatsiko dira eta parte hartzailek estilo hoietako bat aukeratu behar dute. Eskolak 3 profesionalek emango dituzte alde batetik Abel Silva Hip Hop Dance Hall eta Komerzial Dance eskolak emango ditu, bigarren irakasle Iban Montero Popping House eta Party Dance. Azkenik Nekane Rodriguezek Trap, Smooth eta Reggaeton eskolak emango ditu. Nafarroko gobernua 107 hektarea landatzen ari da Igantzi, Eratzun, Etxalar, Lesaka, Bidasoa, Berroaran, Kokoriko Junta eta Goizuetako herrilurretan. 680.000 euroko aurrekontuarekin. Lan hauek Nafarroko gobernuak ordaintzen ditu 100%ean Next Generation diru funtsekin, lanak esleituz eta hauen jarraipen eginez. Nafarroko gobernuak herriei proiektuak aurkezteko aukera eman zien beti ere, gaitzengatik edo sutengatik kaltetutako mendiak lehenetsiz. Jala bastan, Palestinarekin plataformak Palestinaren aldeko hainbat jarduera antolatu ditu otsailerako baztanen. Hipokrisiari stop izenpean, martxoaren 2 berriz, elkartaratze eginen da Nafarroko bertze hainbat herritan bezala eta dirua bilduko dute Israelgo lehen ministroa auzipetzeko. Horrela gaur, otsailak 2 hortzirela erresistentziaren ardatza, sionismoren kontrako borroka eta bere papera solasaldia antolatu dute Jarkiren laguntzaz. Faiez Badabi izanen da hizlaria. Eta bozeramaile ohia eta arizkunenean arratsaldeko 7:30 izanen da hitzordua gazteleraz. Otsailaren 23an hortziralean gatazkaren klabeak solasaldia aurkeztuko du Lidon Soriano gazteleraz.
Osasun larrialdietan doktorea eta erizaina da Soriano eta 20 urtez aritu da bertan lanean. Arizkunenean izanen da, hau ere arratsaldeko 7 solasaldia. Biharamunean, otsailaren 24an, nire hitza ez dezala haizeak eraman mural pintaketa eginen dute Arizkungo Lamierritan, 10 herritan izanen da hitzordua, eta adin guztietako herritarrak animatu dituzte parte hartzera. Jala Nafarroa Palestinarekin elkarteak bat egin du Gernika Palestinak proposatutako ekimenekin eta diru bilketa abiatu du Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroan nazioarteko auzitegietara eramateko, jurista palestinarren eskaera baten bidez.